Olimpiar ziklo oso batei aurreiteko gai ikustenaz, gogo asko dakat. Iritzen hau indikan, teknikoki, mentalki, fizikoki, asko dakatela emateko, eta hoi frogan jarri nahi dut, hoi atein nahi dut. Beste lau, bost urte edo gehioi aurreiteko gai ikustenaz, ba, nahi dutelako eta konturatu nazelako. Hainbeste buelta artian, hainbeste bidai artian oso zorion txuna zela eta honekin jarraitu nahi dutelako.